Kaixo, Arantxa. Kaixo, Eugeni. Zemuz. Ondo, ba. Gauza txar guztiak enduta gero, primeran. Bueno, beti ditugu gauza honak eta txarrak bizitzaren legea, ez? Bai, hoxe. Arantxa hueta bizokaia, bene, milioi esker etotzeagatik bihotzez, Bale, eskerrik asko zuri, eskainiko didazun arretagatik. Arantxa, Donostikoa egia auzokoa, ez? Bai, jaio, txominenean jaio nintzen. Bai? Baina 3 urte edo nituela, gurasoak egiara juntziran, aita egiakoa zan berez. Eta hogei, ondagibin bizitzea. Orain, bada bizitzaren erdia baino gehiago. Komentatu deu, amorioa eta beste gauza batzu. Gero, errotu egiten zeranik, ez dut nire burua, orain, bada urteak, Donostiartzat sentitzen. Ez? Ez, sentitzen naiz, bisitan Donostian nagonean, hori gu 3 anai arreba gera, eta beste bilak Donostian bizi dira. Baina ni Donostira natorrenean bisitan nator, ez dut sentitzen etxera natorrenik. Bueno, baina, familia hemen edukiko duzu, ez? Anai arrebak eta beraien familia eta tortzen naiz, Alegintzen naiz ez askotan etortzen naizen bakoitzetan, gaur adibidez. Goizetan daukat gauza bat eta aprobetxatzen dut arratzaldia, ez naiz ibiltzen para guztia funde etorri. Eta ondagibik ere pake hori emango dizu, ez? Idazteko eta... Bai, bitu niri, gustatu, bizitzeko, nahiago leku txikiak, agian pixka bat handia da Hondarribia horretarako, baina tira, txikia, eta gero tarteka, hiri handitara bisitak egin. Nire, Handitara esan nahi dut, Donostira bai, baina baita Madrilera edo Albanu urtero Nueva Yorkera joango nitzak ere bai. Ni ama urtez Tolosan bizi zen, eta oso ulertzen dut esan nahi duzuna. Guretzako Donostia zen komungua kapitalega etortzea, ez? Bai. Nik jabetu nintzen, Hondarribira bizitza jo nintzen nian, nik ezagutzen nuen jendea, jantzi ere, erropak ere, ez zituen erropa berak erabiltzen Hondarribian ibiltzeko edo Donostira etortzeko. Donostira etortzeko, aukeratu egin behar zan. Igandeko agopa. Baina, Arantxa hueta Bizkaia ezagutzen dugu idazle bezala, baina okerez banago itzultzaile lanetan hasi zinen, ez? Bai, hola hasi nintzen, geroztik ez dut apenas ezer itzultzen, eta nire lanak gaztelerara pasatzeakoan ere nahiago dut itzultzaile bat neronek egitea baino. Bai. Badakit idazle askok bere burua itzultzen duela, baina hizkuntza bat ezagutzeak ez zaitu berez itzultzaile egiten. Itzultzaile oso ofizio zaila da, eta nik ez daukat ofizio hori. Baina, zu zerretan kokatzen zinen garaiaretan, itzultzeko garaian. Nik, eskak oskorra nintzenetik, idatzi nahi nuen. Ni oso irakurle zalea izan naiz beti, gehiegi amaren esanetan. Iskutatu ere egin izan naiz irakurtzeko, ze gura makustezun gehiagi irakurtzen nuen. Baina gero egin nuen topo jende batekin Donostian,
literatur munduan zebilena, gauzak euskaraz egin nahi zituena, eta haien babesean hasi nintzen pixkanaka hizkuntza garatzen. Ze ez da gauza bera etxean erabiltzen duzun hizkuntza eta gero hizkuntza idatzia. Eta nik ikasketa guztiak, hasi txiki-txikitatik eta unibertsitatearekin bukatu, danak ez ditut euskaraz egin. Zer ikasi zenuen unibertsitatea? Bukatu, historia. Historia. Eta gero, pasan nintzen kazetaritzara. Eta kazetaritza ez nuen bukatu. Hor, urtebete eta ikasgairen bat gelditzen zait, baina junbertzan Donosti ni lanian ari nintzen ze. Nik ez dut sekula, ni ez nahi sekula ikasle hutsa izan. Ni hasi nintzen lanian 16 urte nituela, eta ikasketak gero egin ditut. Eta orduan, nik kazetari bezala egiten nuen lana, eta ikusten nuen, inorketziala tituloa eskatzen. Eta lehioara junbertzan, auto hartu, auto enkarri. Talako batien esan nuen, bueno, lan asko daukat, bukatuko dut gero, eta nuen sekula bukatu. Eta nolatan pasatu zinen historiatik kazetaritzara? Kasualidadez, baina nik uste dut ditudala gaitasun onak kazetari izateko. Baina ez zizaidan burutikan pasa ere. Ez daukan inor inguruan kazetaritza egiten zuenik, gero, kasualidadez topo egin nun kazetaritzakin, ze kazetari batek. Beste ofizio batzuk ere bai, bertsolari batek ere bai, adibidez. Jakin behar du, pixka bat, gauza askori buruz. Kokatu berehala gaietan eta. Eta nik dakit pixka bat gauza askori buruz, eta ez dakit asko ezerri buruz. Orduan nik kazetari izateko balio dut. Ze kazetariak kontatu behar du, kontatu dezake bakarrik, jendeak zer esaten duen da zer egiten duen. Besterik ezin dezake kontatu kazetari batek. Ezin dezake kontatu zer sentitzen duen persona horrek, ze pentsatzen ari dan, hizketan ari dan, hori ezin du. Bakarrik aldu kontatu beste norbaitek esaten edo egiten duena. Eta niri jarrera hori, bestiei begiratzearena, niri gustatzen zen. Agantza eta kazetaritzak esan dezakegu bultzatu zaituela beste lan batzuetaka esate baterako kogidoilari bezala. Baina esperientzia hori ez zitzaidan gustatzen. Ez. Egin nuen, nik sortea izan dut, gauza batzutan, beste batzutan ez. Horretan bai. Eta sasoi batean, zu euskalduna baldin bazinean, eta alfabetatua baldin bazenuen, euskara garatua, landua baldin bazenuen, zenituen aukera asko, baina ez da horrela. Baina nire gazte garaian nola zen. Zu izan zintezken nahi izan ezkero irakasle, itzultzaile, aktore, kazetari, idazle... Bertsolari. Orain ez. Orain zu izan zintezke kazetaria eta gauzak enkasilatu bezala egin dira. Baina nire gazte garaian gauza asko zeuden zabalik. Eta ni beti izan dut kuriosidadea eta gidoi gintzan ere hasi nintzen kasualidadez. Baina ez zitzaidan gustatu. Erabaki nuen, nahiago nuela literaturarekin jarraitu, zinearekin baino. Literaturak zer eman dizu? Munduan egoteko modu bat. Asko eman dit, literaturak mundua emateko. Lehen, esan dut,
kazetaritzak usten dizula esaten besteak zer egiten duen eta zer esaten duen. Literaturak usten dizu persona horren barrura sartzen. Eta kontatu zer egiten duen, baina nera berean egin bitartean zer pentsatzen eta sentitzen duen. Duan dira, bi begirada desberdin. Bata da kanpokoa, kazetaritzarena, eta bestea da barrukoa, literaturarena. Eta niri bila gustatzen zaizkit. Guazen momentu baten atzera historia ikasi zenun garaira, zergatik erabaki zenun historia ikastea. Momentu hartan, Euskal Herrian ez zegoen unibertsitaterik. Ikasi bertzen duen kanpoan. Nik ezin nuen kanpora joan, nire soldata etxian beharrezkoa zalako. Ez niretzat bakarrik, etxekoentzat zan beharrezkoa. Nik ezin nuen ikasi eta gurasoengandik bizi. Besteak beste aita hiltzalako, eta amak lana egintzun beti, jubilatu zen arte, ama langilea izan denik. Gauza da nik ezin nuela kanpora ikastera joan. Baina, banitun lagunak aukera hori bazutenak. Eta jontziran, zuzenean Bartzelonara ikastera. Eta orduan, ni matrikulatu nintzen, modu ofizialean, bertan egongo banitz bezala. Baina Donostian 8 orduko lana egiten nuen egunero. Baina nahiek errasten zidaten, esaten zidaten. Datorren asterako lan bat aurkeztu behar da, ez dakiz herri buruz. Nik egiten nuen lan hori, bialtzen nuen postaz Bartzelonara eta beraiek eramaten zuten fakultadera. Hori esan behar nuen gainera ez zegoen teknologia. Makinan idazten zendun, lana, tolesten zendun, sobre batean sartzen zendun, selloa jarri eta ura haiatzen zen Bartzelonara. Eta haiek zubi lana egiten ziaten. Nola eraman zenun urte haiek gogorak izango ziren. Bai, baina ikastea gauza atsegina da. Bai, Ez dago gauza atseginerik munduan. ikastea. Ikasi eta ikasi niretzat. Orduan bai, lana egin da gertatu izan zait, oain ez nuke egingo. Gertatu izan zait, zutik ikastea. Ze esertzen banitzen lo hartzen nuen. Egitan. Orduan, gelan, batetik bestera, liburuarekin hola ez nuen lo ikartzen. Baina ikastea zen. Eta zen sartzea mundu berri batzutan. Eta gainera, gure etxean esan dizut, 3 gera. 2 zaharrenak neskak. Gaztiena mutila. Eta etxean erabaki zuten mutilak ikasketa unibertsitatea egingo zula. Eta guk ez. Eta guri normala iruditu zitzaigun, inongo protestarik gabe. Guk lana egiten genuen, etxean soldata usten genuen, eta nahiak ikasten zuen modu normalean. Orduan, ez zegoen aurre ikusi ja familian unibertsitatean niretzat, ez niretzat ez inguruko guztientzat. Uste dut, naizela, familia osoan da, familia zentzurik zabalenean, lehengusu eta unibertsitateko lizentziatura bat lortu zuen lehena. Hori ez zegoen gure munduan. Oso ez ikusia zegoen, ez zegoen ikusia. Bueno, ez zan egiten, besterik gabe, eta ez dakit nola iruditzen zitzaigun normala guri. Anaiak bai eta guk ez. Ere bai, ez zinaten kontziente garaietan. Normala iruditzen zitzaigun guri. Eta gero, anaiak ez zuen karrera bukatu. Eta egintzun jetxizan Mariaz, ingenieritzan hasi, eta gero peritajea egintzun.
Baina beraz egon destinatua, ez nahizke jatzen zentzu batean. Gure etxean, beti izan dugu argi, bi neskak, guk ofizio bat behar gendula. Ez ziguten sekula esan, halako batean eskonduko zera eta lan utziko dezu, besteak beste gure amak lanian jarraitzen zuen, denda batean saltzailea zen. Orduan, nik beti jakin izan dut, ni biziko nitzala nere lanaren bitartez. Eta hori nere adineko emakumeentzat ez da normala. Hori eskertzen diet gurasoei. Hitz egin dugu zure ikasketa, esperientzia, kazetaritza, historiaz, baina arantxau eta bezkaia ezagutzen dugu idazle moduan gehien bat. Nolatan hasi zinen liburuak idazten. Nik uste nuen gaztetan, nik beti neukan halako amets bat, ez? Nik asko irakurtzen nuen eta idatzi nahi nuen. Baina nik orduan, pentsatzen nuen idaztea zala nola halako grazi bat. Nunbaitetik zetorren. Gero ikasi dut ezetz. Idaztea dela ofizio bat, beste edozein ofizio bezala. Eta halako batian, hizkuntza itzulpenen bitartez eta lan taldearen bitartez, hizkuntza garatzen, jasotzen, ikasi nuen bitartean, esan nuen orain nire txanda da. Orain kontatu nahi dut, nik kontatu nahi dudana. Eta horrela egin nuen, ordurako sartuan egon euskararen mundu txiki horretan, eta euskaraz egin dut beti literatura, orain ere bai. Eta hori gazteleraz ikasi zenula, osea, askotan ez gara kontuatzen, baina aldaketa potentea izango da hori idazle baten. Bai, potentea da, idazle askok historian zehar idatzi dute ama hizkuntza ez den horretan. Baina niretzat garrantzi gehien duena da, sasoi hartan, da ari naiz hitz egiten 1968 inguru hortan, asintzalani. Euskaraz idazteak ez zizun inongo prestigiorik ematen. Ez zegoen ondo, nire etxian bertan, hasi nintzanean, gure amak uste zuen, euskaraz idaztea istiluetan sartzea zela. Ze hor bat zegoen arrisku, ez zegoen argi ez da baina... Politikoa. Bai, ez zizun prestigiorik ematen. Ez, guk egiten genduen, uste gendulako, frogatu nahi gendulako besteak beste, euskara gauza zela edo zertaz hitz egiteko, edo zertaz idazteko. Eta hori izan guk frogatu nahi genuena. Gutako batzuk jozuten gero hizkuntzara, bera, nik ez. Nik niretzat hizkuntza euskara da aukera, baina nik ez daukat hausnarketa sakon bat hizkuntzari buruz. Arantxa, baina ordea jarraitu duzu euskaraz idazten, zek bultzatu zaitu hori. Honezkero, hasiera batean borondatea zen. Honezkero iruditzen zait, garatuagoa daukadala literatur hizkuntza gisa euskara gaztelera baino. Gero gainera, gu hasi ginean, eta bueno, euskaraz, lehenengo liburua 16. mendean atera zen, eta 16, 17, 18, 19, 20. mendearen bukaera arte, gure liburuak ez ziren beste hizkuntzetara itzultzen.
euskeran gelditzen ziren, tarteka baton batek, Gabriel Aristik adibidez, idazten zituen poema liburu batzuk bitara. Baina nik uste dut orain, seguruago sentitzen naiz gehiago dakit hitz baten muga. Euskeraz ari baldin banaiz, gazteleraz baino. Orain da lanabez hobea daukadalako euskeraz. Hasieran zan, borondate hutsa. Zeten kokatzen zea liburuak idazteko garaia. Inguruan. Inguruan. Begiratzen dut ingurura, eta zer ikusten dudan, halako batean zuk jakin gabe, danok entzuten ditugu historiak, eta ezautzen ditugu historiak, gure aldizkideenak, gure familikoak, gure kalian harrapatutakoak. Eta halako batean historia batek oihartzun bat sortzen du hor barruan. Eta gelditzen zea, nire mekanismo hori da, beste batzuk. Ni ez naiz literatur kontutan oso zerebrala. Nik egiten dut iruditzen zaidana. Aizkatasunez. Bai, eta gaina, bakizu, guk euskaraz idazten dugunok, ia ezinezkoa dugu hortatik bizitzea. Hori ez da posible. Ez ni, ez beste inor. Horren inguruan beste gauza batzuk egin behar dituzu. Bakarrik idatzita ez duzu bizitza irabazten. Baina, era berean, horrek du alde txar bat. Darkatu. Katarra pixka da. Horrek du alde txar bat. Eta da, denbora gutxiago daukazula idazteko. Baina dauka alde hon bat. Eta da, hori ez dala zure bizibidea. Nik orantxe, oen dala bi aste bukatu dut novela bat. Aterako da, datorren urte hasieran. Novela horrek harrera ona ez badauka. Daukagun irakurlego labur horri gustatzen ez bazaio. Ez bada argitaletxeak espero duena saltzen, horrek guztiak egingo dio kalte nire autoestimuari. Baina nire kontu korrontea geldituko da lehenanean. Eta horrek ematen izu askatasuna handia. Egin dezakezu nahi dezuna. Beste gauza batzutan egin behar dezu, zugandik espero dena. Argitaletxea komentatu dezu, idazleak sintetzen du halako konpromisoren bai argitaletxearekiko. Hasieran bai. Orain gauzak kako txartian komertzialagoak dira. Baina nik argitaratu izan dut argitaletxe desberdinekin, nik uste dut berdintzu dirala danak. Oie, bai dirala profesionalak. Lan egiten dutenak hori dute bizibidea, guk ez. Guk bizibidea beste bat daukagu. Baina bai, ni ez bazait ez behar bat gertatzen, eta gertatu izan zait tarteka, leiala naiz. Azken, 2-3 liburuak atera ditudan argitaletxearekin aterako dut orain ere bai, Pamielarekin. Pamiela, argitaletxe ona. Bai. Hauagatu dezakegu zerbait azkeneko liburua ez edo izenburua unkezea. Bai, izenburua da azken etxea. Azken etxea. Eta da emakume zahar baten historia. Hori. Zenbat liburu bat idazten nahi zea, suposatzen denak idazten ez dituzula denbora berdina tagadatuko. Ez, gero baina nik azkenian idazten dut bizitzak
usten dizkidan txirrikitoetan. Ni ez naiz hortatik bizi, ni bizi naiz kazetaritzatik. Nik kazetaritzan konpromiso batzuk ditut, eta horiek bete behar ditut. Gero, nik ez dut pasa nahi nire bizitza osoa lanian. Beste gauza batzuk ere egin nahi ditut. Gero, familia bat daukat, eta niri zaintzea gustatzen zait. Gero, lagunak ditut. Orduan, pasa izan ditut, agian 10 urte idatzi gabe. Edo 8, bai, behintzat. 10 urte pasa ditut. Adibidez, idatzi gabe, literatura idatzi gabe. Seme bat daukagu guk, eta semea jaio zanean, nik barekin. Gainera ez genuen seme bat izan beti beste norbaiten eskutan usteko, guk ez dugu zainderirik izan, zaindu dugu guk. Orduan, lan profesionala, kazetaritza. Eta aur jaio berri bat zaintzea, bazan nahiko lan, idazten jarraitzeko, Eta halako batian, semeak oskortzen hasi zanean, eta autonomoa izaten hasi zanean, hori itzulun nintzen berriz idaztera. Nola sentitu zinen urteari, eta esan duzu semeari dedikatu zeniola denbora osoa, baina idazketa ere faltan botako. Ez? Ez, eta gero galdetzen nion ere buruari. Zuk, idazten dezu liburu bat, nik orain. Ateratzen da liburu hori. Eta zuk jartzen dezu, arpegia eskaparate batean. Eta pasatzen danak, gehienak ez dira jabetzen hor zaudenik ere. Baina jabetzen diranak, batzuk ematen dizute musu bat, eta beste batzuk agilan zaplasteko bat. Orduan, galdetu izan dion ere buruari, zer demontreko premia daukazuzuk. Orain saltza hauetan sartzeko. Eta ez dut erantzunik, baina bai, idatzi nahi nula. Zerbait kontatu nahi nula. Gauza bat. Eta idazketan hasi zinenean, adibidez, erreza egin zitzaizun bueltatzea. Bai, behin jakin ezkero zer kontatu nahi dezun. Azken liburu honekin gertatu zait, askotan, liburu bat bukatu, eta badakit hurrengoan zer egin nahi dudan. Kasu honetan, azkena argitaratu nuenetik, pasa dira, agian 3 urte, idatzi gabe. Eta ez nuen, etxean adibidez semeari komentatzen nion, ez daukatola. Zer, beharrezko da, ezin dezu bizi hori gabe? Bai aldet bizi, batxan. Hobeto bizi nahiz idazten dudanean, eta ez nekin zer kontatu, arkitu nuen arte zer kontatu nuen. Horantza bukatzen nahi gara, baina nien ez dizut agurtu nahi jakin gabe gauza bat, euskaltzen lian ere ibilitako aztea zergatik. Konpromiso bat daukadalako hizkuntzarekin, baina ez urrutik egie zeni, euskaltzaindiak maila desberdineko konpromisoak ditu. Eta ni ez nago mailarik gorenean, eta euki izan dut aukera, eskaini izan didate, baina nik ez daukat hausnarketa zientifiko bat hizkuntzaren inguruan. Nik gehiago naiz intuizioz jokatzen dut, ez gehiagi pentsatu nahi gauza horietan. Iruditzen zait, adibidez, askotan gertatu izan zaigu, euskaraz idazten dugu nahi, hor, tarte bat dagoela irakurlearekiko, irakurleak euskaldunak izan arren askok erresago irakurtzen dute gazteleraz erderaz baino, agitan zaila egiten zaie. Nik irakurri izan ditut, euskarazko liburuak, niretzat irakurtzeko zailak diranak.
Eta pentsatu izan dut, joder, niretzat, zale bada. Norentzat ari da hau. Ja. Orduan, nik ez dut bideo hori aukeratu. Nik aukeratu dut ahozko hizkuntzatik hurbilago dagon hizkera literario bat. Tonta ez naiz, orduan, nahi izan banukora pilatu. Lortuko nuke, baina ez naiz alegindu. Arantxa gota bezala, esan bezala gu oso eskertuta gaude zuen lehen momentu hau oparitu izana, eta mila esan etortzeagatik, bale? Mila esker zuri. Venga, agur!